Bueno, orain Edurne Larrazaren txanda da. Bera Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultatetik dator. Informatika Ingenieritzan doktorea da eta informatikaren irakaskuntzan zentratzen da, beraz, nahi guztunean. Bueno, egunon eta eskerrik asko da noi hemen egoteagatik. Edurne Larraza, ni Nafarra naiz, eta kontatuko dizuet bizitza zientifiko baten ondoan beti dago bizitza, beste bizitza bat. Bai, ez da posible bizitza zientifiko bat egotea bizitza arrunt baten batek gabe. Orduan, pixkat horren inguruan hitz egingo dizuet. Nire aur eta gaztaroan, ba, ikasle arrunt bat nintzen, eskola batean, Altsasuko ikastola nahi zuzen, baina gustatzen zitzaizkian beste mila gauza, bai, antzerkia, malabarak egitea, txalaparta jotzea, ikastaroak egiten nituen, eta hortik antzear ibiltzen nintzen. Parranda ere gustatzen zitzaidan, seguro zui guztiei ere. Eta horri ez nion inoizuko egin, oraindik ere noizian behin parranda egiten da. Hortxe ba, Santageda, herriko festak, viajatzea ere asko gustatzen zitzaidan, eta naiz eta etxean bagen euskan arazoak, ba nere aitak gaixotasun larri bat zeukalako, eta ba nik nere bideak bilatzen dituen viajatzeko, eta Irlandan egon nintzen oper moduan, Estatu Batuetan egon nintzen beka batekin, bueno, mugitzen nintzen, eta iritsi izan garaia unibertsitatera etortzeko, eta ba, segurazkoen azuek euki dituzuen bezala txarla pila bat, ba, tokatu zitzaidan batea joatean, nik robotika ikasi nahi nuen, zeren robotak ziren superguaiz. Eta orduan joan nintzen eta galdetu nuen, eta ze ikasi behar dut robotika ikasteko. Eta ba, bi erantzun euki nituen, bat ingenieritza fakultatekoa gazteleraz eta beste informatika fakultatekoa euskaraz. Eta horrek animatu ninduen informatika fakultatera joatea. Ba, ematen zuen bertan euskara gehiago hitz egiten zala eta hala izan zen. Orduan, iritsi nintzen informatika fakultatera, egin nuen nire karrera, parranda utzi gabe, eta ba, hemen komentatu duten bezala ere viajatzen jarraituz. Erasmus bat egin nuen Belgikan, eta bueno, ba, horrek ere aukerak eman zizkidan, robotikan pixkat gehiago sakontzeko, baina oso modu teorikoan, ez zitzaidan gehiegi gustatu. Baina, bueno, karrera bukatu nuen, horre diploma banaketan egon nintzen, eta momentu horretan tokatzen da ba, berriz ere, orain hartu behar duzuen erabaki hartu bezala, ba, momentu honetan ere beste erabaki bat hartu hartzan. Momentu horretan nire bizitzarekin jarraitu nuen, eta handikan aurrera, laister, ba, familia sortu nuen, hiru seme alaba dauzkat, eta jarraitzen dut viajatzen asko gustatzen zaidalako. Bai, zientzia arloan, eta baita nire bizitza arruntean ere. Eta momentu horretan erabakiak hartu behar zirela, eta ba, ikusten duzu hor bide nahasi bat, jende asko komentatu du, bai, ez da bizitza, ez da bide zuzen bat. Eta askotan erabakiak hartzen ditugu, eta gero hartutako erabakiak etzaizkigu gustatzen. Eta orduan, ba, beste nonbaitetik atera behar dugu. Ni hasi nintzen hizketaren prozesamenduarekin. Hori izan zen nire lehenengo ikerketa gaia. Eta, bueno, informatika, ba, zer esanik ez, askori galdetzen badizuet, esango jazu informatika dela ordenadorea, edo ordenadorearekin ibiltzea, baina ez da hala, bai, informatikak diseinu aldetik asko dauka, eta gaur egun arlo guztietan dagoena. Entzun dituzue, kimikari konputazionalak, konputazionalitza erabiltzen duten guzti horiek informatikarekin ari dira buru belarri. Baina besteak ere, segurazkona hemen dauden zientzilari gehienek edo ikasi behar izan dute programatzen edo nolabait informatikari batekin ari dira lanean edo gertu daukate. Informatikak, ba, ez dakit, ez dauka fama oso ona, baina egia esan bide asko dauzka, oso desberdinak eta gauza asko egin daitezke. Esan bezala ni hizketaren prozesamenduarekin hasi nintzen, gure fakultatean talde handi bat dago honen inguruan,
Baino, irakaskuntza ere horretan ari nintzen, ba, nire bizitza zientifikoa ere ez da izan arruntena, agian ez dago bizitza zientifikoa arruntaren definizio bat. Nik zuzenean sartu nintzen irakaskuntzan, suerte eukin nuen, plaza bat zabaldu zan, hasi nintzen ordezkapen batzuk egiten, baino segituan plaza oso bat neukan irakaskuntzan. Orduan horri denbora asko dedikatu behar nion irakaskuntzan ondo aritzeko. Eta irakaskuntza horretan, ba, jolasekin sartu nintzen, tesia egin nuen Nintendoaren erabileran irakaskuntzarako, ba, ikusteko konputagailuek barrutik nola funtzionatzen duten, interes hori sortu nahian ikasleengan, eta gero, ja tesia bukatu nuenean, jolasmatika proiektua sortu nuen informatikaren irakaskuntza bultzatzeko lehen eta bigarren hezkuntzan. Eta hortxe, ba, egiten duguna jolasen bidez erakutsi nola funtzionatzen duten konputagailuek eta zer dagoen poltsikoan daramagun tresna horren barruan. Orduan, nahi baldin baduzue, gerturatu zaitezte gero eta erakutsiko dizkizuet zeintzuk diren jolas horiek, magia pixka bat ere egingo dugu. Hale, eskerrik asko.